Dia de disfraces edo, izango da, ez da, anarro egune. Kalaza bateri ziloak eitatuk eta gehueza. Zuztu buteko? Ez dakizulez nor dauen atzien. Personaje bat, zera jazte izen dana edo zeus errarro itxi izen debena, gezurtate bat ikeratuteko. Ez da, fantasma beroen tipo animal edo, hortika, joazitzez, iritxo. Anarro niretzako da, pertsona bat, erderaz esango distrazagaza mintxe. Orduan esaten genuen, anarru jantzitxe dator. Eta etxein etortezan urtero bat, anarru jantzitxe. Sekule ez du jakin norden. Iguala etxe bai, baina guk ez. Erropoiz etapeta ikarte guen, eta, erropa zarrak azdalan jantzitxe. Etxegan azetan etorten zan, iguala bildurtuten edo olakoran bat, edo amenazan moduen, edo ez dakigu zeber, haitxe barreit egiten eta gero joan etxen zan. Izoten nire bat egiten batza. Ikeratuten banu.